Son Goku ta dizkideak espaziuntzian orodoaz. Gure galaxian ondo elkarreturik inongo beldur barik. Urte bete dute dragoi bolak bildu ta Shenroni deitzeko. Guraria eskatu, mundua askatu ta berriro ere lehen gora itzuli. Planeta ondatuko da, iko da, ea nola moldatzen zareten. Umoretsu beti, ez utagar, aidean naiz lurrean. Arriskuz beteriko bidaietan, mugarik gabeko zeruan. Serik hementsu, beti bez, abenturaren egoetan. Munduaren askatasunaren gatik arrisku gorriak gaindituz, iluna argituz.